gure gobernu kontseilburuko erabakien berri antolatzen dugun prentza agerraldi honetara. Gaurko honetan bi berri ditut zuei lasteko alde batetik e, 2019ko aurrekontu irekien egitasmoaren nondik norakoak adiraziko dizkizuet eta beste aldetik ekintzailetzari babesa emateko diu laguntzak ere honatu ditugu gaurko gobernu kontseiluko bilkura. Gaurtik hasita eta ekainaren 30a 30 bitarte Gipuzkoar guztiek parte hartu al izango dute Foru Aldundiren 2019ko aurrekontuen osaketan eta Gipuzkoaren etorkizunaren e, diseinuan. Aurrekontu ekimenari hasiera emango digun honetan. Aurten ere herritarren lehentasunak eta proposamenak zein etorkizuneko kezkak jasotzea du helburu aldundiak aurrekontuetan isla eduki dezan ondoren. Aurtengo berrikuntzen artean hiru aipatu nahiko nituzke. Aldotetik iropena luzatu egiten dugu hiru hilabetetan izango da. Lurraldeko 89 udalerrietara iritsiko gara, hori da helburua eta gure asmoa, aurrez aurreko topaktetan eta jarriko diren karpan bidez. Erritarrek helarazi nahi dituzten behar eta iradokizun guztiak pertsonalki eta bertatik batera jasotzeko asmoz antolatu dugu, aurrekontu ireki dinamika hau guztia. Eta hori guztia garatzeko esku horri bat prestatu dugu, eh, zuei ere balanatu zaizuena, esku horri honetan, folieto honetan, ba, e, oso ondo azaltzen da ba, e, egun eskuartan ditugun proiektu estrategikoak zeintzut diren. Ba, e, garbia dirazten da e, diren eta bueno, ba, datuak ere ematen ditugulako e, nola garen e, lanean, e, egungo aurrekontuare nolakoa den eta nola ari garen garatzen ba, esan bezala egungo proiektu estrategiko guztiak. Beraz, aldundiaren proiektuak definitzen dira, aurrekontuen zenbatikoak ere aderazten e, dira, eta irodikizun eta proposamenak jasetzeko e, guneak, bideak ere aurkezten dira. Esan e, nola ez, e, ekitaldi berri honetan, interneteko plataforma ere berritu dugula, partaietza virtuala errazteko eta kanal horren erabilera ere sustatzeko. Hau, e, aurreko urtean ere esan genuen, aulezi bat genuela, interneten bitartez oraindik ere herritar askok ez zutela e, behar, behar bezala edo gu nahiko genuken moduan erabiltzen eta ez zigutela ba, kanal honen bitartez beraien iradokizunak eta eskaerak e, bidaltzen. Eta hau oh, egin duguna da hobetu, web horria hobetu, kanalare hobetu nahi izan dugu. Etokizun erakiz gizateratzeko apustuaren e, barruan guztion kezkak eta ideiak e, jaso nahi ditugu, geroa elkarlanean eraiki al izateko, beneta berriro az, azpimarratzen e, dugun bezala, martxan dauden proiektuak aberaztuz eta berriak martxan jarriz. Gaur ekoizten dugu el, aurtengo aurrekuntu irekiaren e, dinamika berri hau, baino balantzeare egin barra dukagu. E, gaurkoan ere goratu honeko nituzke, iazko prozesuaren e, datu batzuk. Guztira, 2.000 eta berroita emeretzi lagunek parte hartu zuten, eta lau mila lareun eta berroita sortzi proposamen bidali zizkiguten e, guztira. Aurreko urteko kopuruak nabarmen gaindituz gainera. Kontu ematen aldeko apustuari ere jarraituz ekarpen horiek guztiak departamentu bakoitzeko teknikariek osotutako memoria bat e, egin dugu osatu dugu eta memoria hori ere dago dagoeneko web gunean e, ondo azalduta. Eta behartan memorian e, ondo zehazten ditugu ba, zeintzuk e, onartu diren, zein proposamen onartu diren e, zeintzuk ez, nola ez eta e, zergatiak. Eta esan dezaket, e, bueno, ba, lau mila laro eta berro zortzi eskaera horietatik euneko laro bat izdatu direla egungo aurrekontuetan. Beraz, e, ez da nola e, kopurua, uletzen dugu kopuru garrantzitsu garantzitzu baten aurrean gaudela, eta nik ere esango nuke identifikazio maila handia dagoela e, egun herritarrek adirazten dizkiguten lehentasun eta kezken eta foru aldundiak agintaldi honetarako ezarritako proiektu estrategiko nagusien eta aurrekontu zailen artean. E, beraz guk kontentu gaude, eh guk ere beste compromiso bate hartu genuen, e, iradokizun guztiak e, irakurtzeko, aintzat hartzeko eta herritar guztiei ere erantzuteko. Eta memoria hori osatu ondoren ikusita gainera aurrekontuak ere onartuak e, izan direla osotasunean, ja ez dago lainengo elegiterik, orain herritar guzti ere bat banaka e, erantzun egin diegu. Gipuzkarrek e, gure ustetan e, argi eta garbi esaten dute, kalitatezko enplegua ezinbestekoa dela, bizitza proiektu duguna e, garatzeko, eta desberdintasunak ere murrizten jarraitzeko. Eta e, iraudukizunak e, eskaerak e, ondo astatzen baldima ditugu ikusten dugu hor lotura hondibate dagoela. Eh? Decía, por tanto, que a partir de hoy y hasta el 30 de junio todos los guipuzcoanos y guipuzcoanas van a poder participar en la elaboración de los presupuestos de la Diputación Foral de Guipuzcoa para el 2019. Y además de participar en, el, en la elaboración del presupuesto, eh, esta vez en, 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 la, en, el, en la edición de este año del Aurrekontu Irekiak vamos a pedirles también que participen en el diseño del futuro de Guipúzcoa a través del Aurrekontu Irekiak y para posibilitarlos ha puesto en marcha un año más los presupuestos abiertos esta Diputación tiene el fin de escuchar y tomar nota personalmente de las necesidades sugerencias y propuestas que hacen eh, la ciudadanía en, en general y que éstas sean recogidas en la Diputación Foral de Guipúzcoa, para que, una vez escuchadas y atendidas, tengan también su reflejo en los presupuestos. Y entre las novedades de, de este año están el que eh, hemos decidido alargar el proceso, la duración de esta iniciativa a tres meses. Así creemos que vamos a poder llegar a los 89 municipios del territorio en una combinada de encuentros cara a cara con la ciudadanía, con los principales agentes sociales, económicos y culturales del territorio, y a través también, como no, de los encuentros, entrevistas que vamos a ir también organizando con la eh, ciudadanía en las carpas, en esas carpas también que vamos a instalar en todos los municipios. Y para desarrollar todo esto se han diseñado, eh, bueno, pues un folleto, un folleto que eh, desde ayer se está enviando a todas las casas de, de Guipúzcoa. Un folleto en el que se recoge claramente cuáles son las principales cifras del presupuesto vigente del 2018, así como los principales proyectos estratégicos que estamos trabajando en la Diputación Foral de Guipúzcoa de cara al futuro del territorio. También se ofrecen diferentes canales para recoger todas las sugerencias, aportaciones y propuestas que tenga la ciudadanía. Se ha renovado la plataforma digital la página web de la diputación foral de guipúzcoa de la RECUNTU y eh, de con el objetivo de facilitar la participación virtual y promover su uso era una de las grandes áreas de mejora que teníamos porque estábamos observando que los encuentros estaban funcionando muy bien que mmm, son muchos los ciudadanos y ciudadanas que nos enviaban eh, sus escritos, pero que la plataforma eh, digital todavía no funcionaba correctamente. Y hemos hecho un esfuerzo por mejorar, por facilitar el acceso, eh, la comprensión del funcionamiento de la página web y esperamos que de una manera eh, virtual incrementemos también la participación de los ciudadanos y, y ciudadanas. Y dentro de la estrategia de socialización de Tokis una X queremos también recoger las inquietudes y las ideas de todas y de todos para construir eh, de una manera más colaborativa el futuro del territorio de Guipúzcoa. Y además también no solamente recoger esas eh, apuestas que tiene la ciudadanía y los principales agentes del territorio, sino que también entre todos y todas elaboremos los presupuestos de la Diputación Foral eh, de Guipúzcoa, mejorando los proyectos que ya están en, en marcha, mejorando también eh, muchos de los planes, de las acciones. Eh, incorporando mejoras en las líneas de, de subvención. Si tenemos en cuenta el balance del 2017, también quisiera en la rueda de prensa de hoy eh, ofrecer eh, varios datos relativos al pasado ejercicio. Participaron más de 2.800 personas e hicieron llegar a la Diputación Foral de Guipúzcoa más de 4.400 propuestas, superando ampliamente las cifras del año anterior. Y también hemos hecho una apuesta por la rendición de cuentas. Todas esas aportaciones han sido recogidas en una memoria, en una memoria técnica, en la que hemos ido argumentando cuáles son las propuestas que se han ido incluyendo, cuáles no y cuáles han sido los motivos. Y creo que esta es la principal petición que nos hacían muchos ciudadanos y ciudadanas cuando nos encontrábamos con ellos. Lo que nos decían es: sí, sí eh, está bien que, que vengáis a recoger las ideas y sugerencias, nuestras aportaciones. Pero tan importante como eso es que sepamos luego eh, por qué sí y por qué no se recogen y se llevan a cabo nuestras propuestas. Bueno, hemos hecho un esfuerzo, se han recogido las memorias y ahora estamos respondiendo uno a uno a quien nos ha dado el correo electrónico o sus datos personales. Estamos respondiendo también uno a uno eh, a cada una de las peticiones que, que nos han hecho. Decir que en este balance también, eh, como una principal conclusión, es que entendemos que existe una gran identificación entre las prioridades y preocupaciones expresadas por la ciudadanía que están fundamentalmente vinculadas con la economía y el futuro y los principales proyectos estratégicos y las partidas presupuestarias que tiene la Diputación para este mandato de esas 4.448 propuestas que citaba anteriormente el 61% de las propuestas y ideas que nos han remitido los ciudadanos y ciudadanas el 61 han sido reflejadas en el presupuesto. entendemos que es un alto porcentaje el que eh, hemos eh, conseguido entre todos y todas incluir en el presupuesto de la diputación foral de guipúzcoa. y creo que los guipuzcoanos lo dicen alto y claro. y es que el empleo de calidad es clave para seguir desarrollando eh, un proyecto de vida digno y para continuar reduciendo la desigualdad existente todavía de hoy también en el territorio de Guipúzcoa. Y en esa línea hay una eh, estrategia clara que compartimos con la ciudadanía y la ciudadanía con la Diputación y yo creo que eh, el futuro también lo podremos construir de esta manera. hasiera e, eman aurrekontu direkiaren e, proiektu honi eta memorialen ere e, irakurketare egin dugu ikusita, bueno, ba, azken baten nola gelditzen ziren e, gure aurrekontuak. Ez bezala eta bigarren erabakiari helduz ekintzailei babesa eman nahi diegu eta enpresak sortu eta garatzeko prozesuan laguntzeko programaren oinarriak ere onartu ditugu gaurko diputatuen bilkuran. Hortengo deialdiaren bitartez, milioi bat saspiron dairo eta mila euro bidatuko dira guztira. Iazko deialdian baino berreun mila euro gehiago eta ondorengo hildo estrategioetan banatu dituko. Enpresak sortzeko prozesuan laguntza ematea, txekin izeneko egitasmoa. Enpresak sortzeko prozesuan emakumeek sustatutako proiektuei laguntza ematea emekin bezala ezaguna dena oinarri teknologikoko enpresak edo enpresa berritzaileak sortzeko e, laguntza eta ekintzaileen eta ekintzaletzaren inguruko trebakuntza, evaluazioa, valorazioa eta zabalkunde soziala laguntzeko jarduerak. Hoiek guztiak nahi ditugu nola ez e, lagundu, bultzatu, sustatu gure e, lurraldean ba, esan bezala ekintzailetza e, diru laguntza diru lerro hauen bitartez. Ekosistema ekintzaile bat geratu nahi gure lurraldean eta hortarako ba, politikak, fiskalitatea eta administrazioa, merkatuak, azpigiturak, lidergoa, babes eta laguntza elementuak eta ekintzailetzaren aldeko kultura integratuko e, dituena, hoiek izan behar ditugu kontuan horlako ekosistema bat E, bultzatzeko, sustatzeko gure lurraldean. Eta hori da gure apustua eta, ben eta berriro azpimarratzen e, duguna. 2000 amazazpian, deialdi hauen bidez, iluren proiektu lagundu ziren guztira, bosteun amazazpi enpresa sortzea ahalbidatu e, zituztenak, eta horietatik berreun eta hogei izan ziren emakumeek sustatutakoak, abian e, jarritakoak, eta tartean ere, Aito, aipatu aipa barra dukat, oinarri teknologikoko e, berroita iru startup ere jarri zirela e, martxan. Ez dara, ez dira beraz, nahiko, e, nola nahiko datuak eta e, garbi dago, ba, e, ekintzailetza sustatzeko e, jartzen ditugun e, ekonomiko guztiak danak direla beharrezkoak ondo sustatzeko ekintzailetza eta ekosistema hori ere ondo garatzeko gure lurraldean. Decía como segunda decisión importante del Consejo de Gobierno de hoy el apoyo a las emprendedoras y emprendedores del territorio. El Consejo ha aprobado el programa para el acompañamiento en el proceso de creación y desarrollo empresarial, que va a suponer este año una inversión total de 1.775.000 euros, 200.000 euros más que la convocatoria de la edición anterior y que. Eh, con él vamos a intentar eh, conseguir apostar por una serie de líneas de trabajo, como pueden ser el acompañamiento a proyectos empresariales en el proceso de creación de empresas, a proyectos empresariales promovidos por las eh, mujeres, a la creación de empresas de base tecnológica o de innovación y a la capacitación, la evaluación la valorización y la difusión social de las personas emprendedoras y del hecho de emprender. Se tienen en cuenta, por tanto, todas estas líneas de acción para eh, estas, a, estas ayudas que hemos eh, aprobado hoy. Queremos desarrollar en el territorio de Guipúzcoa todo un ecosistema, un ecosistema emprendedor, que integre las líneas de ayuda, las políticas, la fiscalidad y el papel tan importante que tiene que desarrollar la Administración el mercado, las infraestructuras, el liderazgo, elementos de apoyo y acompañamiento, así como toda una cultura favorecedora del emprendizaje en el territorio de Guipúzcoa. Solo así vamos a conseguir un verdadero ecosistema que apoye de manera eh, decidida a ese emprendedor, a esa emprendedora. En el 2017, mediante estas eh, convocatorias que tan exitosas han sido, eh, conseguimos entre todos el eh, que se apoyaran 300 eh, proyectos, que todo ello dio lugar a la creación de más de 517 empresas en el territorio de Guipúzcoa, 220 de ellas promovidas por mujeres y 43 startups de base tecnológica que fueron clave para la creación también de empleo de calidad en el territorio de Guipúzcoa. Por tanto, entendemos que este es el camino. Y que estas ayudas check-in-tech, son la clave para generar ese ecosistema y para que todavía en nuestro territorio sigan haciendo más empresas y que sigan eh bueno, habiendo eh, emprendedores y emprendedoras que apuesten por el territorio de Equipuzco. Taube izan ta dirad aurko bi erabaki nagusien eh, nagusiak eta hoyen eh, inguruan daskozuden eh, galderaren galderak erantzuteko presto. De pasar alguna valoración? Eh, no, no, no tengo ninguna. No, porque no desconozco en estos momentos. Sé que ha habido eh, buenos eh, datos, pero, eh, pero no tengo eh, un análisis certero de, de lo que en estos momentos está aconteciendo en Pasayo. ようしくおしま